Aitaren eta Sendikaren eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, segideok, aitor ditzagun mintasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun odoituz. Hoi jainko, zure erruki iragarrian, apostolu izateko aukeratu zenuen Mateo zergararia. Emai duzuaren esempluaren bidez eta haren odoitzari esker, zuri jarraituz, zurekin sendo bat egitean, zure Seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainkotarren bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, nik jaunagatik baituan nagoen honek eskatzen dizuet, zabiltzatela egin zaizuen deiari dagokionez, izan beti apala, maitagarri, bihotz handiko, eraman elkar maitekiro, saia zaitezte espirituaren batasunari eusten, pakearen lokarriz. Bat bakarra da gorputzan, bat bakarra espiritua, bat bakarra den bezala zuek izan duzuen deiaren itxaropena ere. Bat bakarra jauna, bat sinismena, bat bataioa. Bat bakarra jangoikoa guztion aita, gauza guztien gainetik dagoena, guztien barruan eta guztiengan. Grazia gutako bakoitzari Kristoren doaiaren neurriz emango zaigu. Eta arek berak egin ditu batzuk apostolu, beste batzuk profeta, beste batzuk evangelari, beste batzuk hartzai eta irakasle. Eliztarrak beren zerbitzu lanetarako eratzeko, eta Kristoren gorputza eraikitzeko guztiok jangoikoaren semearen sinistez eta ezagueraz bat izatera iritsi arte gizon heldu izateraino, Kristoren adin beteko izateraino, jaunak esana. Erantzun salmoa, lur guztira zabaltzen da haien hotsa. Lur guztira zabaltzen da. Hortziak jainkoaren ospea du zabaltzen, zeru urdinak haren eskulana iragartzen. Lur guztira zabaltzen. Bidaltzen dio hitza egunak egunari, berri ematen gauak gauari. Lur guztira jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek bidez zihoala, Mateo zeritzan gizon bat ikusi zuen zergalari mailan eserita, eta esan zion, jarrai niri, eta Mateo zutitu eta jarraitu egin zion. Jesus mailan zegoela, Mateoren etxean, zergalari eta pekatari asko etorri ziren, eta mailan eseri ziren Jesusekin eta honen ikasleekin. Farisearrek hori ikusita, honela esan zieten ikasleei, zergatik jaten du zuen maisuak zergalari eta pekatariekin. Jesusek hori entzunik, honela esan zien, ondo daudenek ez, baino gaixo daudenek behar dute sendagile, zoazte bada eta ikasi zer esan nahi duen esaerarek. Opariak ez, baino errukia nahi dut nik. Ez bainaiz zintzoei dei egitera etorri,
pekatariei baizik, jaunak esana. Gaurkoan, San Mateo eguna ospatzen du Elizak, hain zuzen ere, apostolu eta evangelari izan duzen zergalari hura ospatuz. Pentsatu dugu, Jesusek aukeratu zituen 12 gizasemeak bere apostolu izateko, ez zituen aukeratu garai hartan halako pertsona bereziak edo importanteak edo itzal handikoak, baizik eta berak nahi izan zituenak. Eta 12etan bat, hau da Mateo, gaur ospatzen ari direna, gainera zergalaria zen. Zergalariak oso gaizki ikusiak izaten ziren. Oso fama txarra ikutzen zuten zergalariek, lapurrak eta erromatarren kolaboratzaileak eta modu hortan ikusiak ziren, eta naiz eta haiek normalean egoera ekonomiko onean bizi, baina aldi berean jendearen esan genezake mespretxua edukitzen zuten, gaizki ikusiak baiziren, pekatari publikoak konsideratuak ziren. Eta horrek ulertzen ematen digu, beste hainbestetan bezala, Jesusek ez ziola errealitate horri bat ere erreparatzen. Hau da, gizartean garai hartan egoten ziren halako mentalidade horiek, batez ere talde konkretuak baztertzearena, Jesusek ez zion bat erreparatzen, eta are gehiago esango dute. Orduan eta gehiago aukeratzen zuen olako jendea. Ikusita batzuk gaurko evangelioan entzun dugun bezala, Mateoren etxera joan zen, eta zergalari eta pekatari asko etorri ziren. Hau Mateo berak idazten du, gaurko evangelio hontako pasartea. Eta pentsatu da dugu, batez ere, esan dela garai hartan, modu hortan klasifikatua zegoen jende pilo bat. Bertara gerturatu zela, eta bertan otortu bat egin zutela. Eta Jesus gustora ikusten dugu haien artean. Jesusek ez zuen inongo erreparurik, gero halako behintzat pekatariez baizik eta justo bezala konsideratzen zirenak, bere burua ontzat eukitzen zutenak, gero kritikatuko zutela. Bazekin Jesusek, baina horregatik ere aprobetxatu zuen haien esateko. Halako kritika egin baizioten, zergatik jaten du zuen maisuak zergalari eta pekatariekin. Eta Jesusen erantzuna, esan genezake, oso sakona dela. Berak erantzuten die, ondo daudenek ez, baina gaixo daudenek behar dute sendagile. Alde batetik, arpegiratzen die haien bihotz gogorra, eta bestetik ere haien arrokeria. Kontutan izan da, denek behar zutela eta behar degula Jesusen laguntza hori. Gure sendagile hori denok behar dugu. Horregatik esaten die gogorazten ditu zareko esaldiura. Opariak ez, edo sakrifizioak ez, baino errukia nahi dut nik. Hoixera, jaingoikoak bere herriak esaten diona. Bere herriak askotan arkumea edo usoa edo aria sakrifizio bezala eskaintzen zion jangoikoari, eta jangoikoak erantzuten dio bere herriari hori baino gehiago errukia nahi duela. Maitasuna, justizia, ondoan dagoenari laguntzea, ulertzea, barkatzea, hoixe dira, edozein arkume, edozein ari, edozein uso, baina askozaz ere atseginagoa jangoikoarentzat. Gaurkoan ospatzen ari dira Mateo, gainera pentsatu behar dugu, ez zela bakarrak izan du Jesusek hainbeste zergalari eta hainbeste pekatari bezala bere etxea bisitatu zuen pertsonaje bat. Baita ere joaten zen farisearena, baita ere joaten zen denen etxeetara. Baina ikusten dugu bereziki estimatzen zuela garai hartan baztertuenak zirenak edo haien etxeetara joatean.
Eta gainera Mateo 12 apostoluen artean aukeratu zuen Jesusek eta evangeliari izan zen. Lau dira bakarra evangelistak eta horietatik bi dira 12 apostoluetakoak eta beste bi ez. Mateo eta Juan bai, Markos eta Lukas ez. Eta gero beste apostolu guztiek bezala bere bizia emateraino aitortu zuen Mateok berak ikusitakoa, berak entzundakoa, berak bihotzetik sinistutakoa. Eskatzen diogu da, berari alde batetik, berak bezala, halako jangoikoaren doi berezi hori zuen, evangelio bat idazteko, eta berak ukizuen maitasun hori, berak ukizuen besteei transmititzeko borondate sakon hori, eta azkenik berak bere odola isurtzeraino fedea maitez izan duzuen modu hori hortatik guri ere pixka bat eman dezakegu. Eta egin ezagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu kristau elkarteen alde izan daitezela Jesusek nahi duen bezala. Zabalak, harrera honekoak, irekiak, errukitsuak, umilak. Eskar ezaiogu jaunari. Eta gure hilako alde ere, erregutuko dugu, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu. Ramon Aiartza, Mikaela Apezetxea, Francisco Balestena, Vicente Azkarate, eta Astilia Olano familiko difuntuak. Jaunak ere baitan hartu eta handik gure artean ezaten eskapezaiago jaunari. Entzuna itaunak bihurtzen egiten bizkizu eskakiak Jesucristo jaunaren bitartez. Jesus maite, maite, Jesucristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zizerrena eta beti zuri eskerrak ematea jaunak aita guztiz santu, jangoikoan duzunu betieri gori, Jesucristo gure jaunaren bitartez. Apostoluen oian gainean, eraiki bai duzu zure Eliza, mundu honetan betiko izan dadin, zure santutasunaren zaudari, eta gizon emakume guzti irakus dezaien salvamenaren erabildona. Horregatik jauna, orain eta beti, airein talde guztiekin batean, bihotz guztiaz kantatzen dizugu.
Afalondoan berri ikalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok ondatik, hau nire odolaren kalizia da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat dekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nire egitari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarduntzarik onartu gaituzulako. Eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunon, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osoa Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean manduen gure sendereak eta hildako guztiak bereziki Ramon Ayerza, Mikaela Apesetxea, Francisco Palestena, Vicente Azkarate, Astilla Oano familiko difuntuak, harintzazu zure aurpegiaren lankitan. Errundizak izkituaren guztiok betiko bizitza egitzezagun, Kangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose Beresenarekin apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure adeskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesu Kristo zure semearen.
Mateo santuak salbatzailea bere etxean hartzean izan zuen modu salbagarri berean hartu dugun parte dut orain. Egizu jauna izan dezakula